En este contexto, con el objeto de promover una memoria inclusiva y compartida, la mesa solicitó a la Asociación Pro Derechos Humanos Argituz que recogiera la memoria de lo ocurrido en Andoain. Eta lan hori da gaur aurkeztuko dena. Andoainen 1956tik 2018ra bitarte izan diren giza eskubideen urraketa eta indarkeria ekintzak jasotzen dira. Dokumentu hau memoriaren alorreko etorkizuneko udal politiketarako lanabes bezala ulertzen du mahaiak. Memoriaren eta bizikidetzaren lanketa eta eraikuntzarako tresna. Este informe se ha realizado con el objetivo de ser una herramienta de trabajo más para la construcción de una memoria compartida, para avanzar en el desarrollo de políticas municipales en torno a la memoria y la convivencia. Es un documento riguroso, pero todavía incompleto e inacabado. Pretendemos que sea una herramienta que ayude a rescatar las vulneraciones de derechos humanos y actos violentos que han afectado al municipio, contribuir a un mayor conocimiento de nuestro pasado y, a través de la recuperación de esta memoria, acercarnos a las realidades padecidas por aquellas personas que durante tiempo consideramos los otros, para reconocerlas, empatizar y avanzar compartidamente. Txosten honen argitalpena prozesuaren urrats berri bat bezala ulertzen dugu. Andoainen memoria politiketan lan egiten eta sakontzen jarraitzeko gure borondatea eta konpromisoa berresten dugu. Dokumentu honekin aurrera egingo dugu gertatutako guztia aitortzeko, memoria kolektibo partekatuetan aurrera egiteko tresna baliogarria izango baita. Gertatutakoa modu kritiko eta autokritikoan aztertzeko, argitu gabeko gertaerak argitzeko eta egin gabeko errekonozimenduak eta erreparazioak egiteko. Gure memoria lantzen eta sakontzen jarraitu, gertatutakoa ahaztu gabe, geroko belaunaldiek jasotakoa ezagutu eta gure hutsegitetik ikas dezaten. Con la publicación de este informe reiteramos nuestro compromiso y voluntad de seguir trabajando y profundizando en una política de memoria en Andoain. Avanzar en el reconocimiento de todo lo sucedido, caminar hacia memorias colectivas incluyentes y compartidas que nos permitan una revisión crítica y autocrítica de lo sucedido, en el esclarecimiento de hechos no clarificados y en los reconocimientos y reparaciones aún no satisfechas. Trabajar y profundizar en nuestra memoria para que las generaciones futuras conozcan lo sucedido y aprendan de nuestros errores. Gaurko aurkezpenaren ekitaldi honetan, Jokin Esnaola, Aintzane Gamiz, Sabin Ormazabal eta Maitena Salinas, Argituzeko kideak eta txostenaren egileak, gure artean dira aurkezten dugun memoriaren xehetasunak azaltzeko. También tenemos el placer de contar hoy en esta presentación con la intervención de Jon Mirena Landa, catedrático de Derecho Penal en la Facultad de Derecho de la Universidad del País Vasco y director de la Cátedra de Derechos Humanos y Poderes Públicos, que nos hablará sobre cuál ha sido el desarrollo de las políticas de víctimas y derechos humanos, qué avances y pasos se van dando, dónde nos encontramos y cuáles son los retos del futuro. Eta bukatzeko, eskerrik asko txostenean zuen testigantzekin parte hartu duzuen guztioi. Badakigu askorentzat ez dela erraza izan, sentimenduak azaleratu behar izan dituzue, bizitako eta bizitzen dituzuen egoera latzak gurera ekartzeko. Horregatik, mahaiaren aldetik, balore handia eman nahi diogu eta horrela helarazi nahi dizuegu, txosten honetan parte hartzeko eduki duzuen prestutasunagatik. Gure konpromisoa eta borondatea zuen aurrean hartzen dugu lanean jarraituko dugula. Jaso ezazue bizikidetza mahaiko kideoen aldetik, baina batez ere andoaindar guztien izenean, besarkada handia eta eskerrik beroenak. Especialmente dar las gracias a todas las personas que habéis participado con vuestro testimonio en este informe. Somos conscientes que los temas y las realidades abordadas y recogidas en el informe no son ni fáciles ni cómodas de expresar para muchas y muchos de vosotros. Por eso, desde la Mesa de Convivencia del Ayuntamiento de Andoain, quiero agradeceros todo el esfuerzo que habéis hecho, pero sobre todo de todas y todos los andoaindarras. Eskerrik asko eta besarkada bat guztioi. Eta ja honekin bukatu dugu, esan bezala eskerrik asko etortzeagatik, mahaiko kideon, guztien partetik, eta ateratzerakoan, txostena jasotzeko aukera edukiko duzue, etorri zareten guztientzat, ez dakit denentzat egongo ote den, pentsatzen dut baietz, baino baita ere, web orrian, udaleko web orrian jarriko dugu txostenaren, dokumentua eta, jaisteko aukera edukitzeko edo bertan ere ikusi ahal izateko. Baita ere,. Irteran ere, txostena jasotzerakoan aukera badago ere orritxo batzuk, nahi duenarentzat, ohar bat, o mezu bat, edo, nahi duena mahaiari helarazteko. Mahaiko kideek, jasoko dugu eta ahal den heinean, hori ere mahai gainean jarriko ditugu. Decía que antes de, bueno, ahora cuando salgáis, podréis recoger también el informe en papel, imagino que habrá para todo el mundo, pero en cualquier caso también se pondrá en la página web del ayuntamiento, colgado, y para que también, o bajarlo directamente, también para los que queráis en digital. Y también, ahora a la salida tendréis a disposición una hoja, para aquellas personas que quieran hacer llegar a la mesa, aquellos deseos o aportaciones que quieran hacer, que creen que deben estar o que se nos deben hacer llegar, también lo tendréis ahí. Y si no es ahora, también por el ayuntamiento y tal, siempre pondremos a vuestra disposición todas aquellas aportaciones que queráis hacernos llegar. Besterik gabe, eskerrik asko, eta esan bezala, eskerrik beroena denentzat.